Bator gonbidatua bere 3. bakarrizketa aurkeztera dator. Nortasun Agiria izenekoa. Futbolean atzelari gogorra zen arren, bakarrizketetan bere alaitasuna eta bizkortasuna erakusten du. Biba Zuaitz Gurrutxaga. Apa Zuaitz! Beku baina zerean de... Arratxaldeon, amarekoa, epa! Nik nahi Zuaitz. Elegante nire txaketak. Payaso de mi color emateito negina. Hola? Ona, mi color. Espero. Bakarrizketa gola emate dituzu? Berea da. Nerea da, baina utzi indiot. Ezagun egin zego, bai. Launa behar pesan diot, behitu. Bueno, motxa marra ben, baina... Bueno, ez que bain gimnasiotik etortzen da eta orduan egitetzeo pixka motza hogeratu zaio. Bai, eta ikusi dugu, sinatu duzula 5 zenbakiarekin, ez da? Bai. Horrek, zer zan nahi du 5 horrek? Bueno, da realean jokatu nun azkenengo urteko zenbakia bizkarrean neukana, eta baita ere, trastorno obsesibo-kompulsiboa larrien izan nuen garaian, zenbaki horrekin obsesionatuta nengoen, horregatik, batzean 5 eramalako, dena 5 aldiz egin behar nuen. Beraz, izan zen, zenbaki bat maite izan nuen hasiera, baina gero gorrotagarria, eta orain, beti jartzen dut 5 gaindituta daukadalako 5arekiko obsesio hori. Eta gaur egun obsesioa gaindituta bai, baina zenbaki hori maite duzu, gorroto duzu, berdin zaizu? Bueno, maite dut gorroto baino gehiago. Sufriarazi dit zenbaki horrek. Zan liteke 5 axola izatea ere? Baita zona. Ona, baita ere. Hori... Apuntatu? Bai, guztan diazu? Bai, erderaz ez du funtzionatzen. Ez funtzionatzen. Ez da komeni. Txandalak ere atentzioa eman digu, Zuaitz, zure txandalak. Gustatu zaigu? Ez dakit nondik atera duzuen txandal hori edo... Argazkiko txandala, karteleko txandala. Morea eta urdina edo urdina eta gorria. Hori da, kolezion David Beckham da. Manio Omar Montes, esan bai, bizkatola horretan dana eta hauek eta... Bai. Piskat da, eta atzean dagoen argazkia ikusten den kuadro hortan, hori nire auzoa da, San Miguel auzoa Elgoibarren, eta nire aita eta aitona dira, idiarekin daude argazki hortan, aitak 10 urte zitunean, da piskat jolasa zen, hortik nator, baina, hortik etorriarren, baserri oso batetik etorriarren, ez da hortara mugatzen ero trikitiara mugatzen, ez da trikitia maitatu eta trikitia jo ere egin. Ez pixkate, izan daiteke rapero ere, ez naiz, baina ez dakit nola. Izan daiteke, bai. Bueno, egia esaten edo zue? Bai. Hau da, saltzeko esaten dudana. Txandal hori gustatu zitzen, erosi nuen, eta ondoren kontatu den guztia justifikazioa da. Txandal hori jazteko. Lotxe ematen izulako txandal horrekin kanporateatzea. Bai, kaleran izateratzen oski, baina ezkena tokira, oaindik era honekin ateratzen. Baina orain argazki guztietan daukazu. Bai, eta gustatzen zait, maite dut, baina lehenik hori erosi nuen, da gero pentsatu nuen, oin kontatu dizudan historia guztia. Bueno, polita da. Gure gustatu zaigu. Txandal horrekin duela 25 urte guasa joan bazina, gaur ez omen litzateke monologorik egongo. Txandal horrekin jomanitz? Bai. Guasen eta ibilita. Bai, guaz. Zuki igual? Nik entzun da, aukat. Entzun da. Azu Oriotik eta nora. Orion beste izen batzuk zeuden. Guaz diskoteka bazan. Baina ez da giz? Txirla. Txirla, Orion baino, denez txirla askotan. Oso famatua. Hori zetzen bat diskoteka bat, guaz? Elgoibarko diskoteka bat, guaz. Nunirikan. Eta bukatzen genitun festak juergak Elgoibarren. Eta behitu lehenguan topatu nun tipo bat, argigarri izan zen tipo bat, oin dela 24 urte. Beratzen oroitzen, da berari oroitara zenion. Nik Baiaoli zen Realekin jokatu, ordu arte dena ondo zijoan, beti jokatzen nuen, beti ongi, beste aurrelariak danak markatzen dituen ongi. Eta Baiaoli zen partidua larun bat baten, 2 tauz galdu genuen, eta mareatu ninduen aurrelari, beste taldeko aurrelariak. Etxera itzuli nintzenean, Elgoibarrera joan nintzen, eta goazera joan, zuzenean, partidua galduta gero. Etorritzaidan tipo, bera esan oroitzen, eta zubistizu lotxarik ematen, 2 tauz galduta gero juergan egotea hemen. Eta egun hori, eta izan zen lehenengo aldian ere bizitzan, 19 urten euskan. Horro hartu nintzen, fama puska bategatik, libertatea galdu nuela, ezta? Hor guaz diskotekan. Hor konturatu zinen. Bai, ezin nuela edo zer egin eta esan handik aurrera. Eta hori izan zizunean, barruan esan zunen, guaz orduan, ezta? Hori era apuntatu. Eta klarimostoak edaten zenituzten gara hartan, ezta? Klarimostoak, zertan klarimostoa? Klarimostoak, zure liburuan aipatzen duzulako. Klaro edo klaretea, ardo gorria. Ardo gorria da, eta, ez dakit ordutegia guna dena kontatzeko, baina... Bai, kontatuko dugu. Juergara ateratzen ginen Elgoibarren eta edaririk merkeena, juergarako beretzeko,
klaretea zan, ardo gorria, baina oso txarra zan, oso merketa oso txarra, orduan mostoa botatzen genion, pixkat gozatzeko. Gu gaxo, xabotzen ginen, gaxosa. Zen edaririk merkeena jurgarako, kombustiblea edo gasolina erregaia. Merkea eta txarra. Ona. Klarimostoa. Klarimostoa. Bai, egia. Tira zuai zentratu gaitezen, zure hirugarren bakarrizketa aurkeztu berri duzu, nortasun agiria, ezta? Nortasun agiria berrituta daukazu alde hortatik dena ongi, ezta? Bai, alde hortatik dena horrek. Zer kontatzen duzu, nortasun agiria? Bueno, pixkat izena dion bezala, nire nortasuna, mai gainean erakutsi nahi dut, jendeari erakutsi nahi diot, nire izakera, nire bizipen pertsonala kontatuz, eta bizitzan hartu dituan zenbait erabakik ere, zure nortasuna nolabait ere eraikitzen dutenez, horiek ere kontatzen ditut, ezta? Zer nahi zen, pixka bat jendeari esan, kritikatu nahi banauzu, onerako edo txarrerako, hau naiz ni, eta informazio lehen eskutik ematen dizut, ezta? Pixkat hortik joango litzateke. Zerbait gorde duzu, gordeta edo euneko zuaitz gurutxaga da. Filtrorik gabe, zer gabe? Bai, nik esan nuke euneko 89 egia dela kontatzen dudan guztitik. Beti txisteren bat, hobetzeko esageratu dezakezu zerbait, baina bizipen pertsonal egiazkoak dira. Nik, esan barrun, ez zaidela interesatzen gehiagi fikzioa sortzea, ez dakit den ez zaidela interesatzen edo ez naizen gai. Agian ez daukat gaitasun hori. Eta horrez aparte, komiko handi bati behin entzunion, komedian, bakarrizketan oso importantea dela, esaten duzunak egia ematea. Eta esaten duzunak egia emateko gauzarik errezena da, egia kontatzea. Eta, hortik tiratuz pixkat, saiatzen naiz, bizipen pertsonalak egiazkoak kontatuta, eta, gehienetan, egoera dramatikoetatik, komedia hori ateratzen. Harremanei buruz hitz egiten duzu, bakarrizketa horrela hasten duzulako, ez da, pixkat giza bikote harremanak, eta horri buruz ere hitz egiten duzu. Bai, bikote haustura bat izan nuen duela asko, eta nahiko traumatikoa izan zen eretzat, haustura gehienak bezala, 8 urte elkarrekin generamatzan, eta, behin dolua pasatu nuenan nik argi neukan horri komedia atera barniola, ezta? Beti saiatzen naiz egoera traumatiko horiei komedia ateratzen, edo hortik komedia sortzen, esango nuke gainera, segurazkin ere, pasarte divertigarrienak alako traumetatik o drametatik datozela. Kostatu zitzaian, esaten da, komedia dela drama gehi denbora, edo zinegora dramatiko denbora pasata gero komedian bilakatu daitekela, ariketan motzen baldin bada denborari, gutxiago sufriraziko zaitu, drama horrek, nik dolua pasatzeko denbora behar izan nuen, baina iritsi zen momentuan non, gai izan nintzen hontaz, barreiteko edo, txistak egiteko, eta noski baimena eskatzeko pertsona horri hortaz hitz egiteko. Baina 16 urtetik orako entzat dela, ikusi dugu, bai? Zer kontatzen duzuela bi erronboak jartzeko? Bueno, sexua eta drogak ere badaude. Bai. Bai. Nik askotan aipatu dut arazo, osasun mental arazoak izan ditu dela, edo dauzkadala, edo orain hobeto gonarren, eta, marihuana porro batetik dator pixkate dena piztu zen hori alde batetik, orduan ez dut apologia egin nahi aurrei ere drogari buruzko apologia, nahiz eta kontatzen duenak droga hartzeko gogo gutxi ematen duen, eta gero sexuara aipatzen dut, tok daukan norbaitek, trastorno daukan norbaitek, kontaminaziozko beldurra handiak izaten ditu gau da, tok de kontaminaziozko toka, beldurra ematen dizu gauzak ukitzea, edalontzia ukitzea pentsatuz kontaminatuko zarela, imaginatu, edo adibidez, ni atzelarian nintzen, beldurra ematen zian aurrelari bat ukitzeak, bere izardiarekin kontaminatzeko beldur nintzelako, ezta? Imaginatu harreman sexualak, niretzat, zen panikatu iten nuen, ezta, harreman sexualekin, eta hortaz ari naiz, ez? Mi realeko jokalari nintzen, eta ia 2 urtez ez nuen sexu harremanik izan, beldurtzen ninduelako, zerbaitekin kontaminatzea. Eta orduan, ez dut morboagatik kontatzen hau, nahiz da badakidan sexuak saltzen duela, da, gehienetan gizon hori, heterosexual hori behintzat asko kostatzen zaigulako gure sexu harreman porrotak edo kontatzea, edo kostatzen zaigu nik uste, eta nahi nuen hori mai gainean jarri ere gure ahuldadeak, sexuan ditugun ahuldadeak ere kontatu daitezkela, eta horregatik daude birrombo, gaztetxoak hain gazteak ez daitezen etorri. Zuaitz, zuk ere ospatzen duzu San Juan? San Juan ez dut ospatzen, baina izaskun ikusi dela, barkatu, lehenko aztazkenen topo inumerakin, gizan non? Zure herrian. Orion. Batxata, ni batxata antzatzera, osteguna, mola, Orion, mola. Oin dela hilabete terdia zenez, batxata antzatzera. Jonitzen Orion eta eskutatzen ibili nintzen, ez harrapatzeko izaskunek kamarakin. Eta zer moduz gerria? Ondo. Euskaldunok ez dauko fama
fama ona hortan. Ni nahiko ongi moldatzen nuga. Bai, zu bai. Bueno, ongi egiten baldin baduzu, ongi, eta gaizki ateratzen mazaizu, hortik gero txisteak atera itzak. Beti irabazle. Bai, zuaiz, nizan nintzen zure estrenaldian Donostian estrenatu zenuen. Lehenengo hilaran hauza. Lehenengo hilaran gainera. Presio garra sartu zen. Presioa sartzen ez da hor, batez ere, badezpada hor dena vigilatzen. Ondo. Eta zuk goratzen dut bertan esan zenuela, datu batzuk eman zenituen, tokari buruz ari garela, ez dakit buruan, ez ditut buruan orain, baina zuk esan zenuen euneko hainbeste pertsonak. Esaten dute euneko biak toka duela. Eta han baginen... Han 300 bat egon zian, 6 lagun, matematiketan nahi zona, baina 6 lagun egon, eta gehiago zeuden, ze askotan nire bakarrizketak ikustera jendea propio etortzen da. Seme alabak tokakin dauzkatelako, edo beraiek, edo askotan ikusten dut nik eskenatukitik norbait olaiten. Ni zerbait kontatzen eta ikusten duzu norbait olaiten da esatu edo norbait, momentu batzutan pixka dramatikoara bada kontatzen duana, depresioa, idea suizidaren bat, gauza batzuk ez direnak bat ere graziosoak, naizta nik humora sartu nahi izaten didan, eta batzuk ikusten dituzu, ni badakit zertan hori. Eta hori ikusten duzunean zer pentsatzen zu? Ez du, gaixoa, pentsatzen du gaixoa, argi ikusten dut bere ere hortik pasa dela edo pasatzen ari dela edo bere familikideren bat. Eta hurbiltzen zaizkizu gero batzuk? Bai, eta gero idatzi Instagram bitartez idatzi edo, jende askok idazten dit eta askok igual eskerrak ematen hau argitan jartzegatik edo ontaz hitz egitegatik, beste batzuk laguntza eske, ez dakizu ongi ere askotan nola lagundu, beldur zarelako, aholku txar bat ematearen beldur zarelako, baina jende askok idazten dit eta jende asko gerturatu izan zen. Erazuk konturatzen zara, horren beharra badagoela, horri buruz hitz egiteko, hori erdigunean jartzeko beharra badagoela. Bai, eta nik hau ez nuen horregatik egin, nire iruditu zitzaren idazten hasi nintzenean, duela 3-4 urte bakarrizketat idazten hasi, eta material narratibo ona zela futbolista bat tokarekin, ez da, edozein gidoilarik aukeran hartuko luken gidoi bat zan. Horregatik egin nuen material narratibo ontzat neukalako, baina gero ikusi dut, behar bat zegoela, jende asko tortzen zegelako eta jende asko idatzi, nola baita eskerrak emanez, hau argitan, esan bezala argitan jartzea. Gaina iruditzen zait, jende honek toka hori dakanado, ongi hartuko dula humorekin zuk ere hori hitz egitea. Nik ustut asko zobe dela, zaldala. Esperientzia pertsonaletik ari horregatik esaten dut. Nik sekula ez nuke barre ingo tok duen norbaitetaz. Edo norbaiten sufrimentuaz. Nireaz iten dut, ustot zilegi dela. Eta ustot lagungarri dela haientzat, esatea, tipo hau ni bezain gaizki egon zen ni oso gaizki egon nintzen, eta orain kapaz da eskenatoki batera igo eta ontaz barriteko, orduan guztot lagungarri dela beraientzat. Ikustea argia badela, argi bat badagoela, eta behitu, horra iritsi bada, hortaraino iritsi bada, atera daitekela ontatik. Zuaitz, aipatu izan duzu, da lehenera aipatu duzu, ez da, 19 urte zenituela nolako komentario bat edo jaso zenuen, eta 19 urterekin elikoteko futbolera iritsi, eta oso heldua izan behar duzu gauzei ongi aurre egiteko, ez da? Orain, dakizunarekin 19 urte izango baldin bazenitu, ez dakit, jarraituko zenuken bide hortatik, umoregile izango zinateken, zer egingo zenuken? Futbolak gauza txar bat zeukan eta da ezin zela utzi. Futbola ezin dozu, nola esango dizu ez lehen mailako futbolari izateari, ez da? Lagun diruarekin, lan ordu gutxi, denen ametsa da. Orduan berriz ere segurazki 19 urte baneuzka, segurazki berriz ere hasiko nintzen hor. Baina, inoiz esaten diat, ez esango zeniek oraingo gaztei futbolariei, salbese quien pueda bat da. Nahiz eta orain, sortez baduten coachak dituzten, psikologoak. Lehen baino gehiago, lehen baino gehiago, inteligentzia emozional pixka gehiago ere badago hitz egiten dizutenean, garai hartan zan, erderaz esan da, edo euskaraz duen da, venga, potroa jarri, ez dago potrorik, oso gauza, beti indarra eta beti macho izaera hori erakustea, eta orain zorionez pizkatuz dut, pentsatu nahi dut hori dena hobetu dela, eta batez ere laguntza badutela, baina behin hor zaudenean 19 urtekin esaten hona zan hori, edo oso heldua zara, tokatzen zaizuna baino helduago, edo inkonstiente bat, diot, arrakazte izateko, inkonstiente bat, eta zelaira atera, nik ikuste ditut. Amasi, Lamin Yamal da munduko jokalari honen etariko orain, Bartzelonako jokalari, 17 urte dauzka. Muti horrek ikusten da dokumental baten lo hartu zuela, Eurokopako, ez dakit semifinala edo finala, baino lehen autobusean, lo hartu zuen. Zein konstientzia maila izan dezake. Eta horrek salbatzen du, ezta? Horrek salbatzen du, eta horrek egiten du, edozein emango nioken aholkua segitzeko, disfrutatu zazu futbolean, da muti horrek disfrutatu egiten du. Ez dakit zer duen hor, zer den gaitasun bat, gabezi bat, ez dakit zer den, hor goian duena. Ba ez da normala mazazpiutekin, arrazioa dakak. Ez da lo hartzea, final edo semifinal bat baino lehen. Eta orain gazte guztiek nahi dute partidua baino lehen lo hartu, eta ezin dute lo hartu. Hori ere arazo bihurtzen da, ezta? Gazteak aipatzen hasita, atzo bertan Sansek partidu importante bat jokatu zuen, bigarren mailara igotzea lortu zuen, eta Sanseko jokalari askok, garai hartan zuzen eukan adina daukate, 19 urteko gaztetxo asko. Ze esango zen nik ezuko hiei?
Ba, hoxe, esango nioke disfrutatzeko, ezta, baina uste dut ezinezko dela. Bueno, ezinezkoa edo gutxi disfrutatzen dutela. Zaila da, hor barruan dagoen presioakin, dagoen eskatzen dizute, beti emaitza eskatzen dizute berehala ja, edozein, gizarteko edozein arlotan bezala, nik irrifarrez jende gutxi ikusi zela barruan. Umetan irrifarra egiten genuen bezala, ezta? Ja lan bada, ofizio bada, presio ondio dago, disfrutatu desatela, esate arresa da, baina ia ezinezkoa irutzen. Zuaitz, bizitza ikasbai etengabe bat, hemendik 10 urtera gaur egungo Zuaitzi buruzko monologoak egingo zen dituzke? Bai, beti, bai, uste dut baietz, eta zerbait gertatuko dela, eta uste dut, ja batzutan beldurare ematen ditze, bizitza bizi dut arreta batekin, arreta konkretu batekin, beti material narratibo bilakatzeko, ezta? Instagramerra bezala? Instagramerrako egiten dute, bai, bizi, hartarako bizi, klaro, hartarako bizi. Orduan arriskutsua da pixkat, baina bai, edozein egoera aprobetxatu nahi izatea, gero material narratibo bilakatzeko, eta noski hemendik 10 urtera hontan jarraitzen badut, pentsatzen dute bakarrizketan niri buruzkoa egiten jarraituko dudala. Beti egunero gertatzen dira gauzak arreta jartzen baduz. Adibidez gaur, Elisegiren Amerikana... Oso ongi. Edo bosta sola txistea, edo besta gota osuzuk. Anekdota. Guaz. Lotxa pasatzen aluzu bakarrizketetan. Igual zerbait ete buruz hitz egitera do, ez? Ez. Lotxa bagizu nun pasatzen duanik? Non? Jatetxe batera joan eta mai bat libre baldin... Ez, begiratzea ez, ea mairi libre den galdetzeko. Oso gaizki pasatzen dut, ez du molestatu nahi. Lanean ari denari ere. Ara igota, ni lasai egoten naiz, baina telefono dei bat egin behar badut, edo jatetxe baten mai askatu, harrigarri da, baina lotxa sentitzen. Nik oso ongi ulertzen dizut. Pasatzen zaizu? Ez molestatu, ez dakit zer egan? Badazpada, edo nubaiten jarri mai, eta zesan iparraldean, eta edo frantziara juten basera, hemen badakizu trago bat hartu dezakezula tabernan eta soilik, eta han esertzen naiz ni, ez dakit janin berdan, eta ez dut nahi mai bat okupatu, ulertzen, ez dut mai bat okupatu nahi trago bat hartzeko, ze igual perjudikatzen ari ez tabernan, beti hola, osea, bai. Arun mutila hona, jaiz, eguzu haitz. Bai, aitzen nahi neiz dena beret arun mutila hona, jaiz, zuaitz. Bai, serio hainu. Bitxu, nortasun agirian bakarrizketan tokari buruz egiten dut, ezinbesteko dalako, nire nortasunaren parte delako trastorno hau. Trastorno hau gehienetan kaltegarri izan da niretzat, nire izakera eraiki du beti, bai, batzutan txarrerako, beldurra irrazional asko mandizkialako, baina onerako ere bai, eta da, gauza bat, tokak ematen dizuna da hiperempatia. Toka duen norbaitek, gehienek, foko bat dute oso nabarmena eta da min egiteko beldurra, irrazionala. Min egiteko, ez fizikoa, ere bai, molestatzeko eta min egiteko beldur hori, eta kulpabilitate sentimentua handia. Hori da foko nabarmen bat tok duen jende guztiagan. Horrez, nora eraman hau ni 10 urte gonaiz etxe honetan lanean, Herritxik infernuan diten. Ez da egit, elkarrezketak ongiro gaizkiten dituen, baina jendeak beti izaten zian asan, ze ondo tratatzen duzun jendea, eta batez ere jende nagusia, ezta? Gure zuzendariak dioz hori egia da. Zuen zuzendariak zautzen, bai. Baina hortan arazioa da, egia da? Bai, egia da, baina nik badakit tokak emandako zera bat dela. Nik bai nire beldurra handiena telebistan zein zan, Herritxik infernuan din. Nik elkarrizketatzen nuen norbait, mintzea, gaizki ustea. Nire txiste bategatik norbaitek ari barreitea, mote bat jartzea. Orduan zeiten nun, hiperalerta goten nintzen elkarrizketetan, ura ez mintzeko. Eta horrek eraman nau, marka hori eukitzera empatikoaren ado, baina tokak emandako zerbait da, igual esageratua izatera ere itxi dena. Eta ongi pasatzen atzen nun orduan Herritxikin. Hola egoteko hain, ez? Ni bai zeiten nuen, Zer? da tokan kulpa zan, nik elkarrizketa egiten nuen, zure izebari, berendu, elkarrizketa egiten nion, eta horrengo gunean juten nintzen ediziora, etzen ere lana. Ikustera eta esatea editoreari. 20. minutuan, elkarrizketan, emakume honek hau esan du, kenduzazu hori mesedez, gaizki utziko dugu. Nere txisteare kenduzazu 20. minutukaz, eta gero zuzendariaren gana joten nintzen, zenitzen segurtatu behar nuen. Hori da toka da segurtatzea, kontrola. Aizu, esan diot honi, baina tal. Eta gero, emititu baino lehen eskatzen nuen ikusteko. Ikusteko, bada ez bada, ea hori. Eta nik uste nuen zela munduko profesional honena nintzelako. Ikusten ditu beste guztiak alboan, eta zela zei bizi ziren, dezaten, nola da posible. Gero hartu naiz, terapian hartu naiz, hau tokak bultzatutako zerbait zela, hipervigilantzia hori, kontrol eta perfekzionismo hori, eta min egiteko beldur hori. Eta utzi nuen Herritxiki jota nengolako, nekatuta nengolako. Orduan, bueltatuko banitz inoiz telebistara, baina guzti hau jakinda, bestera batera hartuko nituzke gauzak, eta energia gutxiago gastatuko nituzke gauza bera aiteko. Hori ere etorriko dira garai berriak eta momentu berriak. Zuaitz, gogoratzen dut, estrenaldiaren egunean zuen ama publikoan zela okerrezpali manaiz, zer diote etxekoek, burukoek, gurasoek, hilobek, lenguzuek? Ama beti etortzen da nire estrenaldietara, eta nire emanaldiak ikustera askotan aipatzen dut, bai liburuan, bai bakarrizketan, niretzat izan da,
bueno, beti horregon den norbait, eta bizi behar izan ditu gauza batzuk, ez direnak ohikoak, motz-motz kontatuta, bakarrizketara etorri daia jendea, baina amak egun baten droga erostera lagundu behar izan zian. Spoiler gehiago estotengo, etorri daia jendea, elkarrizketara, bakarrizketara zertaz ari nahi zen ikusteko, baina amak hortaraino iritsi zen niri laguntzeko terapia baten. Aitak, bueno, aitarentza zailago da. Bakizu, gure aitak eta beste generazio bat, eta ez esango dute, eta nik kontatzen dituena kontatuta, aitak ez du liburu irakurri. Ez, amak esaten du, utziko diot, baina zensuratuko izkiot horri batzuk, eta pizka sufritu egin dezakeze, bai, ze esango dute, ze esango dute horrekin, eta nikan gauza oso intimoa kontatzen ditut. Bueno, listo. Non ikusi izango dugu Nortasunagiria? Uztailaren 2tik 6 Donostiko antzokizarrean, izango naiz, uztailaren 2tik 6 5 egun, askotxo igual, baina... Asko dira, Bai, Jesus. Azte azkenetik igandera. Eta gero, segaman nago, okrespan nago uztailaren 12an, eta 18an lekeition. Orain arte hori dauzkat, eta gero irailean bueltatuko naiz. Torriko dia, gero. Abuztuan, boizera noa, jaialdira. Benetan? Zer egin behar duzuan? Zer da bizitza, Realak, 20 urte eta gero kontratatu nau, berriz, Realak. Serio jala iz. Serio? Joan den urrian inauguratu zen, aurkeztu zen, Estatu Batuetako lehenengo Realaren peña, ofiziala. Eta Realak nahi zuen audiovisual bat, ikusentzunezkoa grabatu, dokumental, saio nahi duzuna. Eta deitu ninduten, kontratatu ninduten aurkezle lanak egiteko. Bueno, aurkezle, zuzendari, realizadore, dena, joan itzan ni, da bi kamara. Inglesez zer moldatzen zara? Bueno, zorionez boizen, zorionez euskera, inglesez oso aizki. Bai. Oso ez inglesez ez dakit. Baina boizen euskaldun asko daudenez, euskalduna bakarrik elkarrizketatu nituen, inglesez feo. Maialen, zer izan laguntzen, ez da? Bueno, bai. Laguntzen. Gero azken urteetan frantsesa ikasi duela, da frantsesa ikasten hasi naizen denean, inglesa hori gertatzen da, Gertatzen hori pasatu zen hori. Inglesa desagertu egin. Ondo. Ederkizu baiz, egingo dizkizu orain galdera jolasti batzuk, horrela, jolaserako galdera bisi-bisi batzuk, zuk bisi-bisi erantzuteko. Ze botatzen duzu, faltan gehiago, Radio Salin? Hostia, zei irrati. Uste un irrati bat zera. Edo Belar Moztu Berriaren usaina. Belar Moztu Berriaren usaina, bai. Bai, Radio Salil... Fuerte, aion gainera, arruntu zen fuerte adi. Pomada bat zama. Pomada bat. Hon bat zeok espraian ere. Usaina oso fuerte zeko, bai, belarrena, bai. Anoetak kendutak Gipuzkoako zure futbol zela ikutuna? Bueno, behasengo esango dutan bukatu nun ere futbol ibilbidea eta oso zelai polita dukate behasen. Loinaz futbol zelaia. Ados. Aluminiozkotakoen zarata aldagelan, ze botatzen duzu faltan alegia, zarata hori aldagelan, edo partidu aurretik beroketetan megafoniako musika hori. Anoetan, garai baten txaranga bat egote zan, ez tegita, akordatzez, Mikel? Bai. Txaranga bat. Honetxeo. Marabila bazan, berdin zuen utxe eta lau galtzen joan, Titaniken bezala. Utxe eta lau galtzen joan irabazten, txaranga kantu bera jotzen zituen, oza, repertorio bera. Faltan gehiago botatzen dutako, aluminiozkotakoen. Bai, soinu hori. Bai, hori. Berezia da, soinu hori. Oso berezia, eta defentsa ginen ontzat, baitere basan, hau ez da polita esate, baina aurrelaria beldurtzeko modu bat, edo, bueno, estrategia bat, klak hori, en fin, hola biltzen. Hori beti egin izan da. Bueno, borroka psikologikoa, hori da, borroka psikologikoa zan. Hori ere. Aukeran zer nahiago zuretzat, Bekamen karisma edo bere eskuinanka? Bekanen karisma eta edertasuna. Muti hori dana ondo blitzen zaio. Berren dut tatuaje hemen iten badu, hemen zer jazten du. Nik hori ala ez. Bai. Guapo duk. Elize egin txaketa jantziko balu ere? Haure ondo. Baina Bekan ere ez ditu, txiko. Zuaitzi bai. Baina hori berari geratzen zaio Bekani. Bai, hori bai, hortan arrazia. Bueno, beste bat, Armailatik zer entzuteak molestatzen zintuen gehiago, irain eta burlak, edo zure zaleen eman egurra eta eman ostiko bat. Aizete bi aukera baten da, ni beti hirugarren bat esaten ari. Erki jenduk. Hor, gogorrena zen zutaz barrite zutenean. Ni nire Realeko bigarren partiduan lehen mailan, bigarren partidua 19 urten euskan, alboko sake de banda, alboko sake atratzera joan, 5. minutuan da baloia, gaindu irristatuta erori zitzaidan, Mallorcan. 17.000 pertsona unisonoan kantatzen. Tonto. Horrek bastante mingarriago da. Putakume, baina behar bada zugatik, ala zure gurasoengatik eta zure familiagatik. Behar bada momentu betan akordatzen zara zure gurasoak hori entzuten ari dira, galdera da, Beste estadio baten unisonoan ere, a ber ze zonatan deskubrituko zue, gurru, xaga, io de puta. Vale, baitare. 5.000 pertsona unisonoan da hor bai amakin akordatzen izan, ama etxean ikusten ari zalako, baina tonto batek min gehiago iten du, beste irain batek baina. Oso ongi.